Bueno, jakina da, debagoieneko kontsumo energetiko zati handi bat emuten dela industriako sektorian, eta bertan erabilia dien energiturriak bai gaza eta elektrizitatea liela. Orduan, gure proiektua efizientzia energetikoko linean sakonduta dau, eta bertan gure gauena da prozesu industrialetan sortzen dien bero soberakinak berrerabilpen bat ematea, ez? Hementxe gauz, automozio sektorera zuzenduta da piezak egiten dituen enpresa baten, eta bertako prozesuan parte handi bat piezen tratamendu termikoako erabiltzen die atzean ikusten duen laba honeik, ez? Bertan gaz kontsumo altuko makina batzu die, eta sortzen den berua tximinia batzutatik kanporatzen da. Gure proiektuan lehenengoko fasea da tximinia horreitan kanporatzen den bero hori analizatzea ze kapazitate daukon berrerabilia izateko, ez? Bertatik zer atara izan duen, aberatsa dan bero hori. Eta behin hori aztertu ostean, ingo hauena da, bero hori erabili ahal izateko sistemaren dimentsionamentu teknikua. Eta bertatik jakingo gau, bero hori transformauko bai energia iturri elektriko moduan erabiltzeko edo beste bero iturri moduan. Orduan lortzen gauena da, apur bat ziklua iztia, eta ez kanporatzea beroa. Horrekin lortu nahi dana da, azken batean, olako enprese industrialak diela energetikoki intensuak, beraien kostu energetikoak gutxitzea, beraien dependentzia energetikoak kanpoarekiko bai gutxitzea, eta ingurumenarekiko intzidentzia gutxitzea, ez? Azken batean lortzen dana da, beraien kompetitiba maila hobetzea.